Datorren ikasturtean proiektuei indarra eman behar diegu gure LH-ko geletan eta teknologiak eta pantailak proiektuen diseinuan txertatu nahi ditugu. Adibidez, ikasleek azalpenak bideoz edo audioz jasotzeko aukera eskegi nahi dugu, beharrain bat alditan entzun eta ikusi ahal izateko. Ze irizpide eduki beharko genuke kontutan zure ustez proiektu bat diseinatzean teknologiak ongi txertatzeko eta horiek balio erantsia izan dezaten? Hemen badago integrazio eredu bat aski ezaguna eta da TEPAK eredua, ezta? TEPAK eredua da pixkat ulertzeko irakasleek ze jakintza eduki behar duten teknologiaren integrazio egoki bat egiteko, ezta? Eta 3 dira ardatzak, ez? Alde batetik arloaren jakintza, beste alde batetik jakintza pedagogikoa, alderdi metodologiko, didaktikoei buruz, eta beste jakintza da jakintza teknologikoa. Teknologikoari gareneaz ez da programazioa beraria sakon jakin behar dugula egiten, baizik eta ze tresna dauden, ze aukera dauden, pixkat, tendentzen irakurketa eguneratu bat, ezta? Orduan, zentzu honetan, badaude, Venn diagrama bat da, eta badaude horrelako intersekzio batzuk, ezta? Badago, jakintza pedagogikoarekin, jakintza teknologikoa, eta jakintza teknologikoarekin edukien jakintza. Piskat abstrakto gelditzen daula esan da, baina galdera zehatz batutara joango naiz orain. Orduan, pentsatu behar duguna da, beti ere pertinentzia didaktikoa jomugan jarri behar dugula. Honek esan nahi du, pertinentia da egokia denean, zentzua daukanean bakarrik erabili beharko litzatekela teknologia, ikaskuntza eta irakaskuntza prozesuetan. Beraz, honek bultzatzen gaitu galdera zehatz batzuk egitera, ez? Orduan, proiektuei begira, ez? Proiektuko zein momentutan egiten du ekarpena teknologiak, ez? Eta zertan, ze zereginetan, ze atastatan, ze testu ingurutan, eta nori, ze baliteke, ikastaldea guztia begiratuta behar batzuk identifikatzea, edo pertsona edo ikasle konkretu batzuk, zehatz batzuk ikusita, beste behar batzuk identifikatzea. Orduan, pertsonak ere testu ingurua kontuan hartu beharrakoa da. Zentzu horretan, TEPAK ereduan dauden intersekzio horietan, pentsatu beharko genuke proiektuaren baitan dauden arloekin zer lotura daukan teknologiak eta ze aukera eskaintzen dituen, ez? Beti jartzen dut adibide berdina, baina da, matematikan adibidez oso gauza abstraktuak lantzeko, GeoGebra baliagarri izan daiteken bezala, ez, teknologiak laguntzen digu modu grafiko baten gauza abstraktuak ulertzen, daude beste eredu batzuk, ez? LH-en jartzen dudan eredua batzutan da, ez dakit, mapen interpretazioan, ez, edo bistak edo ulertzeko, ez, edo espazioaren lanketa egiteko, ez, matematikan ere, badaukagula hor Google Maps, ez? Neurriekin jolas dezakegu, ibilbideak egin ditzakegu, eta ez da Googleen propaganda egitearren, da? Tresnak berak ematen didalako, beste modu batean teknologiarik gabe ez dauzkadan aukera batzuk ikaskuntzarako, ez? Orduan, termino horietan mugitu behar gara. Eta gero teknologiak nire autu pedagogiko eta metodologiko didaktikoekin daukan sinergia hori, ezta? Orduan, nik erabakitzen badut taldean lan egitea eta berai eskatzen badiet modu kolaboratiboan lan egitea, behar dute teknologia elkarrekin lan egiteko? Edo idazkari bat jarri behar dugu eta idazkari horrek partekatuko du dokumentua gero edonork eukitzeko eskura. Edo, esan dut, pentsatu behar duguna da nola antolatu lehenago eta gero teknologia gure zerbitzura jarri, ezta? Baina horretarako eduki behar ditugu, nolait esan da, radarrean hainbat teknologia, zuen kasuan LH-ko geletan erabiltzeko aproposak direnak. Zuek ari zarete adibidez, azalpenak bideoaz egin, audioaz jasotzeko aukera eskegi, zentzu horretan, hori da irakaskuntzari begira. Ni agian beti jartzen ez ikaskuntzari begira, baina zuek adibidez pentsatu zuen irakaskuntzan, ez? Eta beraiek hori konsumitzea, beraien ikaskuntza gidatzeko edo danalakoa. Zentzu horretan, zuek ze tresna daukazu eskura, zuen autu horrekin bat egingo dagoena, ez? Eta hor bideoak egiteko, tresna pila bat dituzue, podcastak edo audioak egiteko tresna pila bat dituzue, baina batzutan
menos es más, esan edo diseinuan askotan, ez? Ni pentsatzen dut, Moodle bezalako plataforma batean baldin baditugu, batzutan daude Moodlean bertan, H5P bezalako tresnak asko lagun dezaketela horrelako gauzak modu interaktiboan jartzen. Orduan, interaktiboa ulertuta, ikasleak interakzio bat izango duela eduki horrekin eta berarentzat ekarpena izango duela, ez? Ez bakarrik bideoa ikusi eta listo. Orduan, bueno, nik uste dut bi hoiek izan daitezkela baliagarriak zuentzat, galdera terminotan, proiektuaren momentua, ez? Identifikatzea, ze zeregin edo ze atasa edo ze testuingurukin daukan enkajerik egokiena, eta norentzat, bai? Talde guztiarentzat, talde jakin batzuentzat, pertsona jakin batzuentzat, orduan beharren identifikazio horretatik. Eta gero, pentsatutepak ereduan, zuentzat, irakaslearen ikuspegitik, bai ikaskuntzarako eta bai irakaskuntzarako, ze aukera eskintzen dizuen sinergia horretan, bai arloari dagokionez, eta bai autodidaktiko, metodologiko, pedagogikoei dagokionez. Ia, kontatuko didazuen nola doan proiektuaren diseinu hori, bale? Gero arte!